hitza ez dutela auzitegiek izango. Gizarte honek erabaki behar dula. Horregatikan, datorren otsailaren 19-rako manifestaldi batera dei egiten diogu Gipuzkoar gizarte osoari. Eta lema hauxe izango da. Elkarrekin gehiago gea, sin conflicto, adostasuna, besterik ez, el acuerdo la solución. Beraz hemen, buen pastorretikan, hartzaionaren elizatikan eta 12etan abiatuko da manifestaldia eta alderdiarren bukatuko da. Gizarteari hauxe proposatzen diogu. Beraz, sinisten baldin badu akordioan, legearen errespetuan eta parte hartze demokratikoan, manifestazio hontan har dezala parte. Beraz, eta konfliktibidadean, inposizioan eta gizartearen hitza bidea ez dela sinisten duenak ez dezala parte hartu hontan. Hoxe da. Hoy de la sección primera del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco, lo primero que tenemos que decir es que no zanja la cuestión. Eso es muy importante. No lo zanja, ni puede zanjarla porque no se le ha sometido a debate la legalidad de la licitación, ni la vigencia del PIRRUF, ni de la autorización ambiental integrada. Son cuestiones estas que todavía están sin sentenciar, están sin juzgar y serán otros tribunales los que van a tener que resolver esa cuestión. Por otra parte, hay que dejar claro que esto es un auto que resuelve una medida cautelar y por lo tanto ni ha declarado. Gaurko erabaki judizialak ez du behin-behintirako bukatzen auzia, ez da ere suspensioa emango den bai edo ez. Hau izan da bere garaian gurasosek eskatu zuen, eskaera bat egin zion foral aldundiari arau parte hartzeari buruzko arau foral bati foral baten oinarrituta, eta hau ez da auzia erabakitzen duen epaia, baizik eta suspensioa erabakitzen duena, baino konkretuki zehazki esparru horretan. Eta berez, epai honek ez du erabakitzen mamia, ez du esaten foraldundiak egindakoa zuzen edo legitimoa den, ez da kontrakua ere, ez da sartzen mamia, eta hori goren ikan epaiak esan marko gue, bai epai hau, bai epai auzi honetan, baita ere oraindikan erabakitzeke daude beste auzietan. Gero, kontutan hartu behar da, hau ez dela azken auzia, eta auzi berri baten berri eman nahi dugu, eta da, bihar jarriko dugu errekurso berri bat, uste dugu azken izango dela, honekin itxiko litzateke ziklo judizial hau, eta da, aurrekontuetan, aprotxatu dute aurrekontuak onartzea PIRRUFa 2016an bukatzen zen hori luzatzeko bere indarreako epealdioi eta obrak bukatu arte. Hori eginda inongo prozedura jarraitu gabe, inongo parte hartze prozesua jarraitu gabe eta gure iritziz legearen guztiz kontrakua da. Hor ere, ebazpen horren suspensioa eskatuko dugu eta hori ere ebatzi beharko da. Eta horrekin ja bukatuko litzateke, digamos, suspensioaren ziklo hau. Berez, gaurkoa da, lehenengo ebazpena, garrantzi gutxiena daukana zeren ez dago epaitzenari ez baimena, ingurumen baimena, ez da ere lizitazioa ere, ez da ere PIRRUFaren vigentziarena. Baizik eta hemen, justo epaitzen dana da, bere garaian uztailaren 5an, gurasoek egindako eskaera hori, arau fora parte hartzeko, arau forari buruzko arau horretan oinarrituta, eta berez, oraindik gauzak, epaia berak esaten du, epai honek ez duela baldintzatzen ez foraldundiaren jarrera, ez obrak hasiko dienek ere, ez da ere ze gertatuko den hurrengo auzietan. Queda pendiente. Galdera hori erantzun behar diogu ea zilegi da denen diru publikoarekin erruleta errusiarrera jolastea, ez? Ulertzen dugu ezet. Pentsatzen dugu ez dutela egingo. Hau gehiago mugitzen ari gea marketing edo propaganda eremu baten, zeren zentzuzkoena litzateke itxarotea ebazpen judizial guztieri, eta guk ziur gaude horrela izango dela. Egu mobilizazio hau izan dadila, oain arte izan den jendetsuena, ahalik eta jendetsuena. Eta gainera parte hartzen duenak nahiko genduke residu, ozera, ondakinen kudeak eta nola kudeatu
kudeatzearen ez gain, bujo, eske zuzenean itzultzea, kudeatzeaz gain, ba, batez ere formak eta nola egin behar dian gauzak, eta gizartea zatitu gabe, eta gatazka politikoan jarraitu gabe, ba, gauza konpontzea nahi duten guztiak etorri daitezen. Beraz ez dute balio bide laburrak edo atajoak, eta nolabait ere gizarteari hitza eman behar diogu, gizarteak eta debateak sustatu behar ditugu, eta ezin daiteke hau aurrera atea giza eskubideak zanpalduz eta legeen gainetikan. Beraz, Gipuzkoaren irudiagatikan nolabait arduratuak daudenak ere hartu beharko luteke parte, ez da oso txukuna, ez, ematen ari gean itxura nolabait ere zatiketaren aldetikan. Beraz, guk Gipuzko askoz gehiago dela pentsatzen dugu, eta demostratuko dugu Gipuzkoan ere badakigula, ba, nolabait ere elkarrekin eta gatazka gabe arazoa konpontzen. Beraz, momentu honetan erabaki behar dugu, posio, gatazka gehiago, zatiketa gehiago eta inposizio gehiago, edo aldiz, Gipuzkoa gehiago, kohesionatuagoa eta gatazka gabe. Beraz, gizartera ateratzeko garaia da, beraz, kalea ateratzeko garaia eta erabakitzekoa. Edo galtzeko gai bat, hemen edo denok irabazten dugu, edo denok galtzen dugu. Uste dugu, Gipuzkoako gizarteak hori ja ulertu duela. Orain eskatzen dugu da, agintariek hori ulertu dezaten eta onar dezaten hori horrela izango da. Legearen arabera, derrigorrezkoa da parte hartze prozesua ematea. Gehienez, 6 urtetik 6 urtetara egin behar da. Azken egin zen 2008an. Beraz, jar daitezen jarri nahi duten bezala, zer azkenian egin beharko dute, eta nahiz eta beraiek nahi ez izan, horrela izango da. Nahiago dugu, beak horrela onartuta eta erabakia, ez epaitegi batek. Por último, azken errekursoa sartu dugu, aurrekontuetan egin dutena da, planaren denboraldia edo bere vigentzia luzatu egin dute, zeren ez die eman denbora erraustegia esleitzeko. Baina, claro, horretarako plana berriro egin behar da aztertu eta rebisatu. Eta horretarako derrigorrez legeak gola eskatzen duelako parte hartzea egon behar du, herritarren parte hartzea. Hori nola ez duten egin nahi, zer egin dute? Luzatu egin dute artifizialki, artifizionekin luzaera aurreko planarena nahiz eta bukatutakoa. Horrek ez dauka rekorrida handirik, hori inongo auzitegiek ez du onartuko, eta berez guk eskatzen duena da lehenbailen onar dezatela hori horrela da, eta eman diezateola hitzaia behingoz herritarrei.